Biharri gauza, boom ekonomikoa, jontan etziko, berrita bosteko berlati lan da, bada boom ekonomiko bat, zue berantago ezagutu duzue, Europarekin entura, zera, han, oita hamar hori osak deitu zen, gauza hori. Eta, hor, modernitatea heldu da, eta modernitate hori frantsesak du ekartzen, bere hizkuntza bat dut frantsesa da. Eta hor, alboratzen da mundu zaharra tradizionala, eta hori eta zangotako loia eta lokatza edo hori, eta hori euskara ere, arekin botatzen. Eta hor, bere izten dut, adibidez, Benafarroan, badira, Benafarro bat baino gehiago, eta bada, ardiaren eremua, eta hori nihangoan iz, ardiaren eremukoa naiz, eta bada, artoaren eremua, eta hori amikuzeko parte bat da, artoaren eremua, ba ere, Siberuko petiarra da izan duten hori, zola hori ere, artoaren eremua ibiltzen bazirezte, artoz blaio, eta ere bada, Biarnoko lehen urbil hori hor, planada edo zelai hori hor. Eta hori guztia aktuaren eremua da. Eta hor, bada boom ekonomiko azkar bat, laborantza, nekazaritza aldetik, irurgoi urtetari gaitzina, lugu berri kooperatifa edo entzutea bali montzue, horren inguruan eta gorkuzten dena, eta demokristauak eta hori jabetzen dira, jaren rekar edo, badia hor, delako labegirriren pareko bat zen, han amikuzekoa, harek zuen ateatzen zlogana beti aitzina, hori beste histori batzu dira, nuiz baita. Berriz aipatuko ditugu, nahi hori zuen. Eta, jo, nolazpait, imaginatu behar da amikuzen adibidez, gune horietan, ez arti gunean, eta hartu gunean, jendea maizter, zabi, maizterra zen, eta jabe, lugu jabe handiak baziren, eta gero, jende gehiena maizterra zen, eta hor, imaginatzen duzu, hau, frango, loia, inguruka, alako pobrezia handi batean, urtero, San Martinez, eta, nola erran, gertaziteken kanporatua izatea. Orduan baitzen pagatu behar, despazen pagatzen no, kanporatua, eta hori jendea da joiten zen urdiekin, hori etxe bat uti beste bat, eta beste bat beste bat. Derak, amiku zekoak ziren, bena, beti, regaliten mazaide, gogoa dira, ez dira bakantak, ez dira nomadak, eta bena, alere hori bat zen, hori nik uste duzu. Eta hori jamar urtez, lama bost urtez, denbora biziki lagu gehan, gusatzen ari naiz. Artoa dela medio, artoa amerikanoa hibridua sartzen da, artoa zitakoa, eta industrializazio, laborantzaren industrializazio horrekin, beren etxaldeak, beren baserriak erosten dituzte. Erosten dituzte baserriak, dutxea ezartzen dute, autoa, eta etxe zaharra kabalentzat uste dute, edo makinetzat, eta etxe berri bat egiten dute, hirurogoi urtetako etxe inpersonal horreko, orain izolazionia eta ez behitute horiek behitzue, ez zin da, udan bero da, eta neguan hotz, bak neolitan. Ez dira, amianta eta hortan dira, hori egin dute, nahi eguzten hori, etxe zaharguna beno, hori ere, adiraz garri da. Hori eskora utzi dute bola, plip, plau, eta beren aurrean zute pasatu. Hori gure eremuan ez da inbeste gertatu, hori esplikatzen dut, eta gure ardiaren eremuan, eta hau da sortzen eskolariko laborarien batasuna, laborantzak emara, eta hau zuzulegikoki hor da gorpuzten, eta hor, bada, gehiago kontrako potere zentzalaren kontrako zerbait, eta eskora baliatzen da horrein, no? Transmititzen da, baina bo, behar dut entzinatu, eta hor, luzatzen ari naiz. Hiru beharri faktoreak gure kontra egin duena, hori bitxi egin duena, da askapen individualaren aldarrikapen hori irudita zotziko maiatzen da hori guztia, frantzesez ditiren indiak dira, eta marxismoa eta hori guztia, eta oso sartu dira azkar, trotskismoa eta hori guztia, bo, izan dira errefusiatu mehimenduak ere, bera, nolaz baita ni adibidez, ni komiki irakurtzen askatu naiz, ez biziki aikitzetan, bera goiteti delegazioz. Eta horren, behi hozue hori guztia frantzesez duzen, munduru libre bat, pentsamendu libre bat, eta hori guztia bazkatzen ginen hortari ikulazen zuen. Mundu zaharrak ez zuen ekartzen hori. Mundu zaharrak gauza zaharrak ekartzen zituen. Barneko kontrako faktoreak, eliza, aipatuko dut, hori ere, eskotzen, zaharrenek duten zuten beharriz, eta idia komuna da pentsatzea, eliza duela eskorapa bestu, eta hala da. Nolazpait, bera ere uste dut erizak, alako berunezko tapa bat ezagri du jenden gainean, eta ni hortan sortu naiz, eta eman du denbora dekontaminatzen, hortaz, ibinbide bat da, eta nola erren, eta denbora berean formatatu dute hizkuntza ideologia hori, eta ideologia bat da, eta hitzek ez dute gehiago behar erren nahia, eta ni baliatzen bat dut hiz bat, ezagutuko da, ea linea korrektua nahi zen ez,
Ora sortu egina politikoki korrektua naizenez, eta aldiz beste hitz bat beretzen badut, eta ja hori beste txamelua hori difertua, bekatua eta hori duzian. Baden, nonbait, lexiko oso bat ezagatu da, eta beste bat hobetsi. Eta hori, ni amiko zera eta geratu nintzanek, eta garazi txotu ez, baina amiko zera joan naiz gero hartu hau behar baita lehen talo egiteko. Eta, hori, eta handen, hori zen, ba, gu gure eskuara hemen ez da, eskuara, ez da, eskuara, azparten da eskuara, iazko eskuara han dute, gure eskuara hemen ez, eta loi eskuara, balute bezala, lokatze, historio bideti. Eta azparten zen da, azparten, misio bezala. Eta eduzi, emurtero, pasionera egitea, misioneak egitea, herri diretara, eta hori zen zirea, zer nahi egitea jenderi, eta nuk bai, gura apaltze zaten, eta hori zen, hori, mintzalari, derrak, eta lagesoroko eskuara handarik, eta horren horiek jende guztia izitu dira txikitzen zuten, aste bat ez, gau gero da zen zena mitinga. Eta hor, uste, hizkuntza ere bilakatu da gauza hori. Hora zen, halako lexikoa da. Eta hori eskoararen konta joan da, zera eskoara bariatzea zen ere, nubait bilakatu da hori izaitea. Hora zen zuen. Eta hori, irubita sozioko bariatzea zazen duzu aintzinea, ze hiz daukat hori egiteko, ez daukat gehiago hitzi, hori guztia gondezinen, gondezinen nahi dut da. Kukutu. Eta gero azken faktorea uste dut, eta gure tribuaren nagi gerian handia, beti Elizaren da, esatzen dut eta influenziaz eta beti eskora gara salbatu, eskora gara gara txiki, eta ez da hori kontuan eskora gara erabili ikonatzen zuen, baina bizi modernoak ekarri ditu eremu berriak, eta hor ez dugu deuse irabazi edo kasi. Eta orduan, gaia hori zen, ez zen, atxikitzea eskola zegoen tokian, ez behar zen, garatu, konkistatu edo berriak. Hori da, buskat, gaia eta hori behaz esplikatzen dut, eta esplikatzen txaiatzen naiz, edo ulertzen, erantzuan zela. Nua etxepetxen teoria horiek hau xamaren bidez diguruan, ez da, espainola ez dut aski ongi irakurtzen, un pasado para nuestro futuro, edo nolazen hori. Hortan, eta, kontabio, eta ikusteko segitzen zen duten ez. Hiru utzien histori hori, horazen duzu hori bakizua errakaslea zirezte urartu dutanaz gehienak, motibapena behar da zaiguzan baknatzeko, zaiguzan behar da minimum bat erabilera, eta erabilerak ekartzen du zaiguzan gehiago, eta horre motibatzen gaitu, eta hori, behaz badago, ibilbide hori A ibilbidea, B ibilbidea, nik A ibilbidea dut, berezko zaiguzan, eta gero noiz behit, Damaseko bidean, badutalarik hori amostutetan, abani esnera ez zera, eskora ikustutalarik behitzen dut, behin bilbidea egin dut, gerozunik irakuzen hasi nahi, zurektu gabe lehen bizin, zuen literatura hor, argia, jakin, eta horako, zurektu gabe temati,